Koronabirusak aldatu egin du gure egunerokoa eta maite genituen asko eraman ditu. Elkarrekin, erronka larriak gainditu ditugu, haserreen gainetik. Orain etorkizuna eraikitzea dagokigu inoratzean utzi gabe. Osasun langile gehiagorekin guztien osasuna bermatuko dugu. Gizarte babesa, etxe bizitza eta ikastetxe digitala indartuko ditugu. Enpleguak berreskuratu eta ekonomia suspertuko dugu. Elkartu erantzunen taldera.